bakoitzaren ikusten duzu. Bai? Concordez, Foutier, Berlin, zelan ez da bien. Begirada zerura altzatu nuen. Goizen goizetik euripean eta hotzen ibili ondoren, hego haizea etorri zen ilunabarrean, bazterrak lehortu eta epelduz. Parkeak, amorantez eta txakur paseatzaiez bete ziren horregaitik. Torre luzea pasata, Lizardiren bustu azpian elkarri bezarkatuta zegoen bikoteari erreparatu nion. Ile beltz luzea zeukan neskak. Eta marrazo baten itzurako tatuajea ipurdiko errekatik behera irristatzeko arriskularrian. Azperen batek egin zidaniez. Berriro lurrera begiratu nuen. Zapatak zaharrak nituen, ez ninduen inor maite, baina berdin zidan, presa nuen egiteko gauzak. Martin eta Xabier Etxebarria.